Arratsaldeon eta mila esker gerturatu zareten komunikabideei. Oiartzun ibaiaren ingurura deitu zaituztegu larun batean, ekainaren 28an, Errenteria Hiria Ikurrinaren 12. ekitaldia jokatuko delako bertan. KE Ligaren barruko aurtengo denboraldiko bigarren estropada izango da Errenteria Aureretakoa. Ibaika Arraun Elkarteak eta KE Kantauriko Arraun Elkarteak antolatu duen KE Ligarako puntuagarria den estropada Errenteriako udalaren babesarekin. Bosterditan hasiko da estropada. Irteera, urrenkera, sailkapen taulan azkenak direnetik hasita egingo dute. Minupamen berezia egin nahi diogu aurtengo estropadarako kartelerako, zein bi traineruen aurkezpen ekitaldirako kartelean diseinua egin duen Mikel Urtasun ilustratzaileari. Eskerrak eman nahi dizkiogu Ibaika Arraun Elkarteari egin dion ekarpenarengatik. Eskerrak ere bide batez, Ibaika Arraun Elkartearen babesle guztiei. Ezinbestekoak direlako bide honetan. Horren harira, eskerrak eman nahi dizkiogu halaber, Errenteriako udalari, estropada hau antolatu ahal izateko ezinbestekoa delako. Azkenik, deia luzatu nahi diegu herritar guztiei, eta ibaikazalei bereziki. Larun batean arraunaz gozatzera gerturatu daitezen. Hitzordu garrantzitsua eta berezia izango da Ibaikako senior gizonen traineruarentzat etxean jokatuko dutelako. Ezin hobeto hasi dute liga, lehen estropada astilleron irabazita eta bandera etxera ekarrita. Aurtengo erronkak lanean gogor jarraitzea, aldela bandera gehiago irabaztea eta KE bat ligara jauzi egitea ditugu. Eta horretarako, beti bezala, behar beharrezkoa izango da zaleen babesa. Ni udalan aldetikan, zorionak Ibaikari aurreko estropadan egindako lanagatik, eta bigarren honetan jarraipen emateko